Soldadu herreran egon zala. Bai. Zer da, ingenioz kuartel hori, Ez. topoaren onduan, kuartela egon omen zan. Bai, hor zana gauza bat, kuartel bat. Hor, nola doan Talleres Galdona. Hor zehon, leheno fabrika bat de persianas de Fernando Nicolás. Almacén de maderas. Bueno, kompainia de maderas egon rotondan onduan, almazen hortan. Gero zegon, Ereño eta, oie bai, baina hemen, segituan topotikan, Talleres Galdona dontokin, hor zegon, edifizio handi bat, fabrika de persianas, de Fernando Nicolás. Eta hoi, butakatu arte, edifizio hori bukatu alenago, horre ontzian automobilismo. Automobilismo zan, bai. Eta gero beste... Zenbat urte egon ziren? Ez dakit, urte batzuk bai. Gero plazan egon zian batzuk, eta plazan etortzian handikan, eta plaza etortzezan. Osea, jende asko ibiltzen. Hor eskonduta india, jendia, solda asko etorrita jendia, eta nobiluak eta Andre Gaiak ibilita, bai. Indute, batzuek, baina beste batzuk ez, baina, hola. Bai, hoi indute. Eta guain, lehenkoan joan da, ni joaten naiz, handikan zendegailen gana, altzara. Eta gero joaten naiz, farmazira, Edurnenena. Edurnen aita, egon zan Donostin herreran soldauzka. Eta zan gizon bat ona. Eta etxetik bialtzen zuten dirua, eta ite zuten, beak diru ekartzen zuten, eta egun hortan zakaskin, erruzko launak gastatu arte. Gastatzen zunean, inortz ez zuten laun, ez zuen launikan arrek, eta pena zan. Eta hor nire ama golakoa santa, zaten zion, Paco, pero no te da vergüenza, no haces esto, por favor. Señora, sí, digo, no, venga. Eta nire amak ematen zion. Pero un batian, eman zuten, honea, antiguora, hor, elizen atzian zegoen automobilismo, eta hor duen etzagoen erroedik antaola, eta norbaitek ostuzun errueda bat, zalduzun, baina etzan, ez kulpa emate zioten nahi, sino que jeri falte bazan. Sargento, teniente o kalferez, ez dakizetan, baina ua isi. Eta gizon gaxo bat, mutil gaxo bati, kulpa. Eta Pako honek esan zion, este no ha sido yo. Eta beha ezan. Eta behaldu zuten, kabloa bozeotera, ingenieros eta Loyolara. Eta nire ama esan zioten, eta orduan ama, esto kandida zer, segon, Pako etxian hor dago, jontzan ere ama ikustea, a ber si pasez zaion, eta gizon bat antzegon. Eta zai, esala desperan, baten bat, eta nire amakin hasi zan itzeiten, usted también vendrá igual a una cosa como yo, esan zion. Pues no sé, pues vengo, nire amak esan zion, pues es un muchacho así, pues yo también vengo a por una esto, sin izango eta arren semia zan. Atea zanean, bilontzako berdina, eta aitak esan zion nire amai. Eunero, nire amak bieldu zuen, baietz, eta eunero amate zion nire amak Bazkaia Loyolara. Arrek ezaukaten kooperatiba bat zestaun, eta behaltzuten babarruna gauza emateko. Eta eunero, edadia denbora hartan, eunero, irupesta emateko. Keioiz emateko. Bestela, emate zion, golpian emate zion hilebeteko eta egun batian ez. Bueno, pues, intzion, hola. Eta hola, amistadien genuen, eta hola dauka. Eta egun batian behitu ziren, neskonek pantxika egainari oain hilda. Eta esan hemen zion, eta esan zuen, Pepita. Pues, esan ziren, Pepita, hemen dago, eta Buenabistan. Baina gero, Buenabistatik jontzan altzara, eta nik Buenabistan dizun ikusi, baina jo nintzen altzara, eta berdin orduz gero, beha gana joten naiz, eta aitare ikusi nunan, hilda, baina ikusi nuen beha kinta.